Kaixo, bideo honetan azalduko dizuet laugarren jarduerak nola egin ditudan, bai? Batetik aurre ebaluazioa, bestetik ebaluazio formatiboa eta bukatzeko feedbacka. Orduan, nola egin dudan gai baten inguruko aurre ebaluazioa proposamena. Horretarako erabiltu ditut edo proposatu ditut bi bide. Bat da Kajuta eta bestea Google formularioak, bai? Non agertzen diren Kajutak eta Google formularioak? Ba, sarrera, ez iraulera joaten baldin bagara, hor atal guztiek daukate, guk aukeratu duguna gizarte segurantza izan da, atal guztiek daukate Kajutera lotura, bai irakasleak eta bai ikasleak, bai? Eta non ditugu galdetegiak, kasu honetan, baliabideak, jarduerak eta atal guztiek dituzte galdetegiak. Orduan, hemen ikus ditzakezue, 8. ere, 7. barkatu, galdetegiak hemen ditugula eta hor nire drivean jarrita galdetegiak, bai? Hor, lortuko ditugu bai Kajutean eta bai galdetegietan, database modura deskargatu ahal izango ditugu ikasle bakoitzak eman dituen erantzunak zeintzuk diren, bai? Ondoren feedbacka eman nahiko bagenuke ere. Bai? Hau izango litzateke aurre ebaluaziorako proposatzen dudana. Honetaz gain, aipatu dut beste aipatu dudan beste ataza izango litzateke ebaluazio formatiboa nola egin. Eta kasu honetan, aurretik aipatu aurre ebaluazio egiteko erabili ditudan tresna digitalez aparteko beste tresna bat proposatu behar nuen. Kasu honetan, erabili dudana izan da Edpuzzle erabiltzea. Bai? Edpuzzleekin egingo genukena da galdetegiak pasa ikasleei, baina bideoan txertatutako galderak izango lirateke, bai? Formato horretan. Eta Edpuzzleek aukera ematen digu ikasle bakoitza registratzeko jarduera horretarako eta emaitza izango litzateke ikasle bakoitzaren emaitza. Jakingo nuke zer erantzun duen ondo eta zer gaizki ikasle bakoitzak. Gainera, Edpuzzleek baita ere, Kajutak bezalaxe, database bat sortzen du eta deskargatzeko aukera ematen du evidentziak izan ditzadan. Eta bukatzeko Edpuzzleek berak aukera ematen digu azkeneko atazontan planteatzen dudana egiteko. Hau da, ikasle bakoitzari feedbacka emateko. Feedbacka eman daiteke ikasleari emaitzak bidaltzean eta modu orokorrago batean, edo galderaz galderako feedbacka eman diezaiokegu, bai? Eta hori da planteatu dudana, bi modu horiek, bai? Galdera bakoitzaren feedbacka eman daiteke eta ikusten da zuenez oso personalizatua eta gainera oso zehatza, galderaz galdera eman daitekelako feedbacka. Hauxe da, azken ataza multzo honetarako proposatzen dudana. Eskerrik asko.